Nola eramantzuzu kritika eta alabantzak? Pues eskenik ez ziot kaso sobera egiten. Eskertzen txita alabantzak eta kritikak pues aiatzen ez aitzen. Nik gelditzen hau nire sentsazioekin, horre pixkot intuizioa egiten dit, eta inglesez hartute never too low, never too high. Inoiz izadi aizatu sobera, eta inoiz izadi saiatzen hau pixkotola gote, eta irauzi dugune disfrutatu dit, pero bueno, jazta, gitu duk, eta pues gaizki pasatu zaiten, pues egun pasatu nien arron gaizki, baina hurrengon ja, pues jazta, martxan. Alde batetik nostalgikoa nau, baina nostalgia ona, erratiko modu. Saiatzen hau ataskatzen lehenko, bai, irauzi nien, eta gize, irauzi joan. Guain gora, ez? Horrek hau niztan laguntzen du, ez? Bai, ninak nahiko oraingoa. Bai, orainan bizizarela. Eta laguntzen dik hau nitzarrek. Zit izan psikologorik eta inoiz iztit, laguntza profesionalik izan. Mino, nik bakarri bizitu izanok haunitz. Ja, 20 urte eta bakarri pasatu denbora haunitz. Horrek erran edik ire buru ere izautzen dukela haunitz. Eta nik gainera nahiko refleksiboanak eta pentsatzen dit haunitz. Ordu, nola patxere, jakin izan dit dena perspektibakin ikusten. Niretako binpin gakoa hori izan duk, pixkot nire burutik ate, eta nire burua kanpotik ikusten perspektibakin.